Atzo, EAJak PSek atzera bota zituzten udal batzordean EH Bilduk udal aurrekontuari aurkeztutako 29 zuzenketak. Guztira 3 milioi euro inguru batzen zituztenak. Zuzenketa guztiak baztertu zituzten. Pertsonal politikoen soldatetan, propagandan, publizitatean eta ezustekoetan diru kentzen genuelako. Eta bai, gure proposamena zen diru hori adibidez enplegu eta gizarte kohesio sailera bideratzea. 700.000 euro udal enplegu plan baterako. 300.000 euro merkataritza txikiko, kultura industriako eta ostalaritzako kontsumo bonuetarako, edo ekipamendu publikoak eta auzoko saltokiak indartzea. Emakume saila indartzeko aurrekontua bikoiztea proposatzen genuen, emakumeok krisiaren kaltetu handienak izan ez gaitezen berriro. Udaltzaingoaren genero indarkeriaren unitatea garatzea. Ez dago aurrekontuan jasota. Beste udal sail batzuetarako berdintasun teknikaria berriak, edo indarkeria matxistaren biktimentzako arreta juridikoa indartzea. Hauek ere atzera bota dituzte. Bide beretik joan dira patioko eta eskolaz kanpokoetan euskara indartzeko beste proposamen batzuk, edo behin-behineko karpak bermatzea patioetan estalkirik ez duten ikastetxeetan. EAJak eta PSek ere ukatu dute, besteak beste, gazteentzako jarduera eta espazio autogestionatuak indartzea, edo 400.000 euro inguru Barakaldo kirolak erakundearentzat, funtzioan nintzeko kirolgune berriak sortzeko. Barakaldoko onerako proposamenak, egungo egoerarekin bat datozenak, baina EAJ eta PSren bulegoetan adostu izan ez direnak. Izan ere, aurrekontuari aurkeztutako 80tik gora zuzenketatik bakarra onartu zen. Bitzia bada ere, gobernu taldeak berak aurkeztutako bakarra.